Gazteek galdu dutela beraz, euskararen larderia, frantsesak baitu kanpo kaldean, indarra handiegia. Eta guk notak jartzen jakasle izan nahi duteneri. Maila apaltzen ari zaukula, aspaldian da ageri. Lan gehiago indezatela, euskara ikasten segi, hemendik dugu eganen zer den, bebi eta zer den zebi. Bainan sinetxi beharko dugu, guk ere etorkizunean. Gure ardurak egiazkiz hartuz, Ramuntxota azkenean. Zerbait edera jalgiko zauku, segurki biara munean, ikastoletan eta aekan, segidezagun lanean. Bosturtekin, senarrak bazituen, larogeit berakin, eta ni neskatila gaztea, agure zarrakin, ama zertarako denik, agure zarrori, hartuta lehiotikan, jaurti behar dut nik, aiene, ene lehiotikan, jaurti behar dut nik. Neskago isilikan, aberatzadun hori, pazientziz pasa izan, urte bat edo bi, hori hilezkeroztikan, biziko aizondi. Ea brua dara mala, interesatua, hai baina nahiagonik, kadin berekua, aiene, hogin bat urteko, gazteloratua, hai baina nahiagonik, kadin berekua, aiene, hogin bat urteko, gazteloratua. Bertsoa naiz. Naiz irratia. Aste honetako bertsoa naizen. Azken agurra Xabat Ilarregiri utziko diogu. Txapelketaren hasiera gogoan eta finalera begira jarrita. Ondo segi. Hasi ginen iraila, baino lehenago, saio aurreko kafe, ondorengo trago, estutzen ta estutzen, joan gara luzaro, tornilloa jadanik estu dago, baina oraindik badu buelta bat gehiago, buelta bat gehiago. Bertsoa naiz. Ilotz
Lotzen karasiak Josirik ahoan Nola aurkituko du Ire sokoria Maiteko haut milia Ehadila joan Atorredan dezagun ardaugoria Baratza beratxetan ebatxi sagarak Gordeko ditinagu bide bazterretan Ahantz milia saraski zaharak Eta soarren kantak bizi hatxeretan Arratsaldeon entzule ongi etorri naiz irratiko albistegi laburrera. Arratsaldeko 7 dira. Felipe Borboiko ostiral honetan Gernikan izango da Alemaniako presidentearekin batera Euskal Herria Bilduk Borboikoaren presentzia salatu du Frankok jarritako estatu buruaren ondorengoa delako. Horregatik EH Bilduk ez du parte hartuko Gernikako ekitaldietan. Alemaniako presidentearen presentzia ongi baloratu du bonbardaketaren biktimentzat onuragarria delakoan. Halaber, estatu Espainiarrak oraindik Gernikako bonbardaketan izan zuen erantzukizuna onartu gabe jarraitzen dutela salatu du EH Bilduk. Gernika bombardatu zutenek erregimen frankista eraikitzeko laguntza eman zutela uste du Euskal Herria Bilduk Borboitaren monarkia berrezarri zela eta Felipe Sigarna horren ondorengoa dela. Ostiral honetan Borboikoak bere erantzukizunak hartu eta Gernikako herriari barkamena eskatu beharko liokela uste du. Bestalde, Jose Luis Abalos ministroiak eta Koldo Garziaren aholkulari izandakoak Soto del Realen lo egin beharko dute gaur gauean. Leopoldo Puentek Espainiako Auzitegi Goreneko epaileak fidantzarik gabe espetxeratzeko agindua eman ostean ihes egiteko arrisku handiagatik. Auzitegi Gorenak epaileak biak fidantzarik gabeko behin-behineko espetxera bidaltzea erabaki du. Pandemian esleitutako musukoen kontratuetan ustez izandako irregulartasunengatik. Egingo den epaiketari begira, Kongresuko diputatu batek kartzeran sartu beharko duen lehen aldia da eta 5. ministroi batentzat. Gertakarietan 54 urteko emakume bat atxilotu dute Barakaldon azaroaren 13an El Carmen kaleko etxebizitza batean izan zen sutean parte hartu zuelakoan. Sua nahita piztu zutela hori izan da ertzaintzaren hipotesia hasieratik. Suteak goizeko 6 baino minutu batzuk lehenago hasi zen, eraikineko 3. solairuan larrialdi zerbitzuak iritsi zirenean bizilagunetako bat kalera euritzela ikusi zuten. 46 eta 60 urte bitarteko 4 gizonak tokian bertan hartatu zituzten Gurutzetako eta San Eloi ospitaletara eraman aurretik. Ordu batzuk geroago kalera euritzen gizona hil zen eta 48 urteko bizilagun bat zauri larriak zituelako. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Informazio praktikoari begira ez dago inongo arazorik oraingoz Euskal Errepideetan eguraldiaren berri Iker Ibarluzea lankideak emango digu. Giro bustiarekin jarraituko dugu asteazken honetan bai gutxienez lurraldearen mendebaldean. Goizean ipar isurian eta bereziki mendebaldean hodeiak ugariak izango dira. Zerua ez da guztiz estalirik egongo, tarteko ostartzetxo batzuk zabalduko dira, baina hodeiak ilunak izango dira eta hodei hauek ez zaparrada giroa ekarriko dute. Zaparradak egun sentiar oraindik mardulak izango dira, baina goizean zehar indarra galduko dute eta ez dira oso indartsuak izango. Aldiz goizuri aldean, baina bereziki Nafarro erdi eta hegoan, bertan ateri egongo da eta ostartzetxo batzuk izango dira. Eta Araba erdi eta hegoan ere pixkanaga goizean zehar atertzera egingo du. Arratsaldean oraindik Kantabriar isurialdean eta mendebaldean zaparrada txiki batzuk izango dira. Gainantzeko lekuetan giro ateri eta lasaia nagusituko da eta hego isurian eta bereziki ekialdean ostarte politak ere izango dira. Haizeak iparraldetik joko du, lurraldearen hegoaldean bolada bizi batzuk utziz. Temperatura minimoak eta maksimoak hori behera egingo dute. Minimoak 2-0 eta 8 gradu bitartean errendituko dira. Aldiz maksimoak Kantabriar isurialdean 9 eta 12 gradu bitartean eta hego isurialdean aldiz 5 eta 9 gradu bitartean. Temperatura freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz kostaldean. Naiz irratia.
estu dago, baina oraindik badu buelta bat gehiago. Etxera noa Iruñeara nola ilargira ete. Nafarroako bertso finala, naiz irratian. Arratsaldeon, Andoni. Kaixoli, arratsaldeon. Eli Paola eta Andoni Rekondoren eskutik eta Lazne Untxaloren laguntzarekin, larun bat honetan lauterditan hasita, Iruñeko Nafarroarenatik. Arratsaldeon ongi etorri zer berso goxez altzatoz. Nafarroako bertso finala, naiz irratian. Arratsalde on dagizuela guztioi. Adimen artifizialaren arrisku naturalak deitu diogu saio honi. Aukerak badakartzalako teknologia berri honek, baina arriskuak ere bai. Ongi etorri guztioi. Arratsaldeon entzuleok, arratsaldeko 7 dira, 7 eta 4 minutu uneotan, eta entzun berri duguna lankide batek aurrez grabatutako ongi etorri mezu bat izan zitekeen, edo adimen artifizialarekin landutako ahots bat, esan behar dugu bigarrena zela, Eluiarren sare neuronalen bidez sortutako ahots bat baliatu dugu hasierako agur honetarako. Eta gaurko saio honen hasierara ekarri dugu, hain zuzen bai gainean dilema bat jartzen digulako. Zer egiteko gai da adimen artifiziala galderaren ostean, sektore guztietan eta baita edabidetan ere noski sortu zaigun dilema. Zertarako erabiliko dugu adimen artifiziala eta zertarako ez. Adimen artifizialak aukera asko sortu dituela argi dago eta arriskuak ere bai edabideon arloan desinformazioaren gaia aipatzen da maiz besteak beste, bereziki sektore eta kolektibo zaurgarrienen kasuan. Etari horri tirakarituko gara gaurko saioan, arratsaldeon, eta ongi etorri naiz errateko estudio nagusian zaudeten guztioi, eta baita irratiz edo naiz.eusen bidez zuzenean jarraitzen ari zareten hoi ere. Gure moduan zuek ere galderak izango dituzuela uste dugunez, bai hemen zaudeten ontzat eta baita etxetik jarraitzen ari zareten ontzat ere galderak egiteko bitarteko bat jarri nahi izan dugu. WhatsAppez idatzi aldizkiguzu galderak 644 632 944 zenbakira, errepikatuko dut, 644 632 944 eta bestela hemen bertaratu zareten hoi, eman dizkizueten paperetan ere aukera izango duzue gero zuen galderak botatzeko, tarte hartuko dugu gero ere galdera horiek gure adituei helarazteko, eta esan bezala dilema argitzen saiatuko gara urrengo ordu betean, edo dilema hori argitzeko gako batzuk edo helduleku batzuk ezagutzen eskaintzen gutxienez. Eta bide lagun hartu ditugu horretarako, hasteko alboan dudan Usue Mori, arratsaldeon. Arratsaldeon, kaixo. Bueno, esan behar dugu matematikan lizentziatua dela, ingeniaritza informatikoan doktorea eta adimen artifizialean aditua. Bestade gurean dugu Simon Peña, informazio zientzietan doktorea da bera, eta besteak beste adimen artifizialak edabidetan izan duen ezarpena ikertzen ari den gure iker taldeko kidea. Arratsaldeon, Simon. Kaixo, arratsaldeon. Eta bainat ere zuma ere dugu gurekin irakaslea, zientzia eta teknologian aditua, eta adimen artifizialaren inguruko divulgazio lanean erreferentzia bilakatu da, arratsaldeon zuri ere. Arratsaldeon bai. Bueno, berehala ekingo diogu bakoitzaren ezagutzarlotik adimen artifizialaren auzi honi, aurrez Ane Urkiri agurtu behar dugu, naizeko zuzenaria, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Ane, anfitrioi bezala zurekin hasiko naiz, gaurkoa zergatik eta zertarako antolatu dugune azaltzeko eskatu behar dizut, gure reakzioan ere, nola ez, aipagai izan delako hau ez, adimen artifizialaren auziari nahi edo ez, heldu izan diogulako. Bai, eta uste dut, lehengo eztabaidan ez, saio hau hasi aurreko eztabaidan ere ikusten da, adimen artifizialaren auzia puri-purian dagoela, gizarte osoai eragiten dion zerbait dela, kezka iturri asko sortzen deu, hemen, aditu paregabia dako beti ikusik ez, arrisku horiek zeintzuk dian eta aukerak ere zeintzuk dian, eta gure aldetik baita ere badagokigulako nolabait, akaso desinformazioaren aldetik batez ere konpromiso bat eukitzia, ez? Kazetaritza zorrotz horrekin jarraitzeko, desinformazioaren aurrian neurri batzuk hartu, horiek aztertu, erredakzioan lan egin,
eta hori adimen artifizialak dakarren arriskuen aurrian neurriak hartu, eta gero bestalde ere bai, eskaini aldoan aukera horiek ondo aztertu behar dialako, esan bezala arriskuak dakalako eta aukera guztiek arriskuen lehiatilia bat zabaltzen duelako, baina horiek aztertu, nola erabili daitezkeen, eta betiko, nik uste dut gure proiektuak alde horretatik, esango dugu, esperientzia bat badakala, kazetaritza handi baten hori ere badalako, jasotzen dezun iturri guztiak ea fidagarriak dian bermatzia, eta alde horretatik esan lehikeu badakaula esperientzia bat, baina gero baita ere konpromiso bat, geu ere lanean jarraitzeko, aukera hauek aztertzen jarraitzeko, eta ebai zordiogulako edo konpromisua eduki behar deulako gure irakurleengan. Aipatu bezu lehen sarreran, adimen artifizialak guztioi eragiten digu, baina batez ere sektore zaurgarrienetan akaso arazo gehiago eragin alditu, eta esan bezala kazetaritzatik konpromisua dakau bai orain adimen artifizialakin, baina baita lehendik ere iturri horiek fidagarrienak izan daitezen lan egiteko. Eskerrik asko, Ane, argi dago beti izan dela guzti bat informazioaren fidagarritasuna kazetaritzaren munduan, eta hildo horretatik tiraka, edabideen hildotik tiraka jarraituko dugu, hain zuzen EHUko gure iker taldea edabideetan adimen artifiziala izaten adien ezarpena ikertzen aritu delako, bertako kide da esan dugunez Simon Peña, ez dakita azaldu iguzu zer ikertu duzuen batez ere honen inguruan? Aztertzen ari garena, da alde batetik zenola eragiten dion komunikabidei eta zenola bere eguneroko lana baldintzatzen duten edo egokitu behar duten teknologia berri honetara. Gero bestetik profesionalengan ze eragin duen, alegia zein tresna erabiltzen dituzten, zertarako, zein helbururekin, eta bar. Eta azkenik, audientziengan ere zenolako impactua daukan, zenola erabiltzen duten, ezagutzen duten, eta nek komentatu du oso interesgarria den elementu bat, zenoraino honen inguruko alfabetatze mediatiko bat garatu behar den. Ze badago errealitate bat, erabatez ezaguna, kasu batzutan beldurra edo ezin egon bat sortzen duena, eta horri aurre egiteko modurik egokiena beti, informazio hori alik eta zehatzena eta ulergarriena zabaltzea da. Eta hor zalantzari gabe komunikabideek paper garrantzitsu bat bete dezakete. Hori guztiak, testuinguru horretan, hainbat gauza ezberdin ehundu egiten dira, eta hoien bat egitean egiten dugu ikerketa lana. Ez dakit aurreratzerik duzun egin duzuen orain arte egindako lan horren baitan ze ondorio nagusi atera duzuen edo ikaratzeko diren? Ez ikaratzeko adina, baina badaude gauza batzuk agian sorpresa maila bat sort dezaketenak. Batetik, jendarte zabal batentzat honek beldurra sortzen du, diskurso mediatikoen badagoelako honen inguruko kezka zabaltze bat, iruzurra daela eta egiten diren bestelako delitu batzuen inguruan, baina oroar egin ditugun atariko froga batzuetan, adimen artifizialaren bitartez jasotzen diren edukiak askotan hemen programa honetan bertan egindan bezalaxe atarikoan ez da bereizten, askotan ez dira gai bereizten edukia adimen artifizialaren bitartez edo pertsona batek sortu duen, eta gainera askotan ez dira axola. Eta hori da guri agian sorpresa gehien eragiten diguna. Ez dutela bizi nolabait truke hori iruzur bezala baizik eta zerbitzua eskaintzeko beste modu alternatibo batean. Noski hau ez dator modu berdinean informazioa zabaltzen denean edo garrantzi gutxiko gauzak zabaltzen direnean edo iritzia edo interpretazioa zabaltzen denean. Horretan badago jarrera askoz ere ezkorrago bat. Baina harrera oroar, hau da, gizarteak teknologia hau besarkatzeko izan dezakeen joera, nik uste dut agerian geratzen den gauzetako dala. Eta profesionalen artean beti formazioa eta etengabeko prestakuntzan lan egiteko beharra, hain zuzen ere, erabat berria eta desberdinan zerbaiten den aurrean, trepatzeko eta ikasteko eta jakiteko zenola landu dezaketen. Bai, jarraituko du ere aipagai hoiei tiraka,
Baina aurretik, esan dugu, aurkeztu dugu ere Beñat Erezuma, Beñat ezagutzen duzuenok agian jakingo duzue adimen artifizialak eskaintzen dituen aukerak ezagutzeko bide azkarra izan daitekela. Denbora gutxian izugarrizko gaitasunak erakutsi baititu adimen artifizialak eta gertutik jarraitzen ez duenarentzat, egin zenezake argazki orokor bat agian adimen artifiziala zer egiteko gai den erakutsi dezakena? Bai, bueno, ni adimen artifizialen aditu bezala enator, uste dute horre usue dala mai honetan aditua, baina tresnei begiratuz, nik uste atzera begiratuz, 50. hamarkadan esan dezakegu hasi zala esparru hau, ezta, ofizialki, Dartmoutheko konferentzian. Baina hemen inguru honetan bagaude, nik uste dut dala 2022ko azaroan ChatGPT gurera etorri zalako dala. Nire gurasoekin hitz egiten badute adimen artifizialaz, da ChatGPT-gatik. Hau da, esan dezakegu adimen artifizial herritarrontzako da 3. urtea. Gure artean dagoena, ezta? 30 urte atzetik izan arren esparru guzti honek. Momentu honetan, 2022 begiratzen badugu, chatbotak hitz egin zezaken ingelesez, da ala moduz gazteleraz, da frantsesez da hizkuntza handienetan. Gaur egunean chatbotarekin hitz egin dezakegu testu bidez, edo audio bidez, edo formatu desberdinetan, euskaraz ere, eta gainera ez dauka zerikusirik duela 6 hilabeteko eredu batek, edo gaur eguneko azaroan gaude, ezta? 2025ko azaroan daukagunerekin. Eta historian ikusten dugu pixka bat atzera, eta aurrera begiratuz, eredu horiek hobera joango dute, ez atzera, baizik eta euskaraz kalitate handiz jardunali izango dugu. Orduan, gainera multimodala da, esan dugu, tekstu bidez, irudia sortzen du, musika sortzen du, bideoa sortzen du, eta, bueno, erronka pilo bat ditu, eta ustot gero hitz egin behar dugula erronketaz, baina aukerak ere bai, nire ustez, eta gurea bezalako hizkuntza txiki batean, non nik hezkuntzatik beti on gara, ez daukagu edukirik. YouTubeko bideo batera jo behar da guztia erderaz, ingelesez, gazteleraz, frantsesez edo danalakoa. Da euskaraz eduki hau, gaur egun jada eduki hori sintetikoki sortu daiteke eta kalitate handiz. Guk geuk eduki sintetikoak erabiltzen ditugu, bideoak erabiltzen ditugu, adimen artifizialak sortutakoak, euskaraz ikaslei edukiak, kalitatezko edukiak emateko. Orduan, erronken inguruan hitz egingo dugu, baina aukerak ere badaude hezkuntzaren inguruan. Eta bai iruzkintxo bat egin nahi dut, komunikabideak eta adimen artifizialen inguruan, mundu mailan oso arduratuta daude eta gaude honen inguruan, eta 2029ko PISA probetan beren beregi hau ebaluatuko den gai bat izango da, esparru bat izango da, komunikabideak eta adimen artifiziala orduan. 4 urte ditugu herri bezala ere, horren inguruan alfabetatzeko eta prestatzeko. Beraz, esan daiteke zalantzak sortzen dituela, baina aukerak ere bai, aipatu duzuelen norbanakoaren mailako erabilera, edo orain arte behintzat eman dioguna ChatGPT bezalako tresnekin. Beste maila batzuetan, antzeman duzu tresna berri hauek martxan jartzarekin bat, sektore edo eremu ezberdinetan, halako automugapen bat egon denik edo automugapen bat ezartzeko beharrik horren inguruko eztabaidarik? Nik hezkuntzatik hitz egingo duz, da nik ezagutzen dudan esparrua. Eta hezkuntzatik pasatzen diren ikasle guztiak, amaitzen dute batzuk kazetari bezala, beste batzuk fruta dendan, da beste batzuk ingenieri edo abokatu bezala. Orduan, ikusten dudana da, gure ikasleak ari direla beraien gurasoi, adibidez, abisatzen, aita ama, bideo hau ikusten duzuna eta emozionatuta zaudena, adimen artifizialak sortu du. Egoera horretan, eta hau da, gertatu zaidan gauza bat, hilabete honetan. Komentatu beraien kuadrilan da, le dicho a mi padre, bai, hau dela adimen artifizialen egindakoa. Orduan, alfabetizazioa behar dugu, bai ikasle, irakasle eta gizarte osoarengan. Eta ikusten dudana da, gure lana dela, beraiek kompetentzia batzuk garatzea, horren analisi bat egin behar dugu, analisi hori egiteko guk evidentziak behar ditugu, eta evidentzia horiek oso zaila egiten da offline ez bada, ziurtatzea beraiek sortu dutela. Bazegoen aukera lehen bai, lehengusu batek egiteko evidentzia hori etxean, baina gaur egun 10 segundutan evidentzia horiek adimen artifizialak sortzen ditu, era bikainean. Da badaude irakasle batzuk esaten dutena, bikain egin badu, badakit berak ez duela egingo, baina ikasleak aurreti doaz. Askatzen diote chatbotari egiteko, mesedez 15 urte ditut, eta nire mailako evidentzia bat egidazu, iruzkin bat. Orduan,
nik uste dute offlinera bueltatuko garela, evidentzia horietan. Bueltatuko garela, horrelako mainguru, aurrez aurrekoetara, lehen hitz egiten egon gara aurretik ez da, ze zaila den, jada abatarrekin eta, uste dute, hori komentatzea interesgarra izango zala, iruzurrak eta egoten direla, ez da, abatarren bitartez, elkarrizketetan, eta, uste dut, gero eta gehiago izango dela offline, aurrez aurre egon, eta da bueltatzea garrenera. Baian, itzuliko gara ere jatorrira. Lehen aipatu duzu bainat, Usue Morik agian baduela honen inguruan gehiago esatekorik, eta hain zuzen aipatuko dugu Usue Gladys saria jaso berri duzula. Arrazoien artean adimen artifiziala herritarren beharretara moldatzeko egindako apustua da epaimaiak azpimarratu zuen faktoreetako bat, beraz zuri eskatuko dizugu. Apur bat azaltzeko, zer esan nahi duen horrek, zer lan egiten ari zaren adimen artifiziala herritarren beharretara moldatzeko, edo egunerakora ekartzeko? Nik unibertsitatean lan egiten dut, eta nire trajektoria profesionala nolabait zan ikerlari normal batena, egiten nuen ikerketa nahiko oinarrizkoa, adimen artifizialean, oso teknikoa nolabait. Eta egia da momentu batean, hasi nintzen lanean proiektu aplikatuagoetan, eta nolabait faktore sozial bat zeukatenak, Gipuzkoako Foru Aldundiarekin bat proiektu, osasungintzan ere proiekturen bat, eta hortikan, egia da, toki ezberdinetatikan, adimen artifiziala oso modan jartzen hasi da, eta kezka handia sortzen hasi da, eta orduan, guri fakultatera iristen hasi zitzaizkigun eskaera, eta, formazio eskaerak, azalpen eskaerak, zengo dugu honekin, nola kudeatuko dugu hau. Eta momentu batean erabaki nuen nolabait pixkat nire trajektoria horretatik pixkat aldentzea, eta saiatzea egiten zerbait pixkat akademiatik herritarrengana salto egingo duen zerbait. Orduan, sortu genuen proiektu bat, ondare izeneko proiektu bat, eta pixkat, saria neurri handi batean horregatik eman didate. Orduan, salto hori gehien bat, lehen hitz egin dute formakuntzari buruz, eta da, asko daukazer ikusia hori formakuntza eta bisibilizazioarekin. Azkenan, nik uste dut, teknologia hau iritsi da, denok erabiliko dugu, eta gure artean dago ja, eta teknologia hori nolakoa izatea nahi dugun, hausnartu nahi badugu denon artean, hausnarketa hori egiteko formakuntza bat behar dugu, ze azkenan gehienak ezakite nola funtzionatzen duten, eta ze aukera dauzkaten, ze atzetikan nola funtzionatzen duten. Orduan, gure apostoa izan zen pixkat, saiatzea gizartea formatzen adimen artifizialari buruz. Zer den, nola funtzionatzen duen, atzetik zer dagoen. Eta gainera, pixkat atera ginen gure ikuspegi tekniko hortatik, azkenan fakultatean guk egiten dugu adimen artifiziala, baina askotan ez dugu begiratzen horrek zer eragina daukan gero gizartean. Eta orduan, erabaki genuen baita ere, beste arloetako jendearekin elkarlanean hastea, eta soziologiakoak, filosofiakoak, beste jende eta beste arlo pila batetikan zer esan handia dago adimen artifizialari buruz, eta ez bakarrik aspektu teknikoa dela, aspektu bat bakarrik adimen artifizialarena. Eta orduan, hori izan da pixka bat evoluzioa egin dudana, eta saria pixkat azken etapa hortatik dator. Nola baita. Aipatu duzu ere ondare proiektua, horren koordinatzaile ere bazara. Proiektu horren baitan, esan duzu hausnarketa dela egiten duzuena, adimen artifizialaren inguruan sor daitekeen hausnarketa. Ze motakoa da, ze izaerako hausnarketa hori? Hausnarketa etikoa, akaso, edo? Da pixkat denetatik. Azkenean, niretzako hausnarketa hori egin behar badugu denon artean, lehenengo gauza da ulertzea hori, sistema horiek nola funtzionatzen duten. Oso zaila da ulertzea sistema hori ondo nola erabili behar dudan, eta zertarako gai den, eta zertarako ez, eta ze arrisku izan ditzaken, ez badut ulertzen atzetikan zer egiten ari den, eta zer nola funtzionatzen duen. Ordan, niretzako lehenengo aspektu importantena da, jendeari pixkat azaltzea modu errazean, algoritmo, azkenan hitz beldurgarri hori prentsan ateratzen dela, ematen dula dela monstro bat, ez dela monstro bat, azkenan matematika dela, kalkuloak direla, ez dela gauza magiko bat, ez da gauza ulertezin bat.
da gauza komplexu bat, baina, bueno, hitz errexetan eta gutxi gora bera esplikatu daiteke zer egiten duten sistema horiek eta nola funtzionatzen duten, eta jende hau gai da ulertzeko neurri batean zer egiten duen. Orduan, nik uste hori dela lehenengo pausu garrantzitsua. Eta behin hori eginda, hasi gaitezke hitz egiten. Bueno, eta hau orduan, bale, tresna hau daukagu, zertarako erabili nahi dugu, nork sortuko du tresna hau sortzen dugunean, ze arrisku tekniko dauzka, ze gertatzen da, nolakoa nahi dugu izatea, eta orduan hortik nik uste dagoela hori etorkizunerako hausnarketa bidea. Honekin geratuko gara, eta aurrera goaz, urrengo aipagairakoan zurekin itzuliko gara, naiz eta gararen adimen artifizialaren erabileraren inguruan lanean ari garela aurreratu duzu sarrerako horretan. Kasu honetan ere, dilema etikoa ere bada? Bai, nik uste lehen aipatu dut, aztertu egin behar ere bai, eta uste guztiak esan duela adimen artifiziala edo erraminta honek ze mailatako arriskuak eta aukerak ematen ditun. Alde batetik alde zu erabili txarra egiteko, ona egiteko, eta gero zeuk ipintzen dezu maila, iruzur maila, eta zertarako nahi dezun erabili. Eta nik uste gozela aztertzen nola aurre egin honi, bai erredakzio mailan edo bintzat hemen egunerokoan, gero baita ere irakurleengana nola iritsi, mai inguru hau ere horretarako do, bizkat aipatu dugu bai, formakuntzarako, gero ze aukera egon daitezkeen, edo ze baliabide eman aldigun apur bat gure egunerokoa ere errasteko, maila horretara ere iristen dalako adimen artifiziala, naiz eta jasotzen dugu mezudanak dian adimen artifiziala dala monstro bat, dala txarra, datorrela gure egunerokoa zapustera, gozo hori dana aztertzen, noraino iritsi gaitezkeen elkarlan edo ondo aztertutako bide honetan, eta gero horrekin ikusi nola formatu daiteken edo gure irakurleei, gure komunitatea sortzen eratzen duen guzti horiei zer eskaini aldixeun, ez? Asko dator ere bai, nik uste dut erakundeetatik kezkatuta fake news delakoekin, ez? Eta horre AFPek ere baliatu deu fact-check bezalakoa, ez? Agian bideo batzuk edo inteligentzia artifiziala sortutakoak dialako edo akaso duela urtebeteko gertakari bat da eta relazionatzen dugu sare sozialak oaingo gertakari batekin, eta horiek guztiekin nola egin gure posizio ere mantentzeko, ze guretzat ere garrantzitsua da gure komunitateak gu identifikatzia zerbait serioa bezala. Uste deulako lehen beinatek aipatu dugu, hemendik urte batzute igual aurrez aurrekoak balio gehiago eukiko dela telematikoa baino, eta ez tegiz zein entzunion, eta bai, konbentzitzu zian diskurtso horrek, hemendik urte batzuta kazetaritza ona bilatuko dugu oain bertan apur bat inteligentzia artifizialakin galduta dozen noiek, o ez dakixenak hemendik urte batzuta igual errealitatea eta fikzioa zer dan bere izteko zaila dan posizio horretan, uste dut, kazetaritza zorrotzak hor puntu bat irabazite edukiko doala, eta beraz guri ere komen izagu, zela lan alde honein adimen artifizialakin ondo, etorkizun labur, luze, ertain horretan, ondo posizionatute goteko eta izateko erreferentzia bat. Beraz, sor daitezkeen dilema, komunikatzaile gisa, esango zenuke adimen artifizialak sortzen dituen baliabideak erabilgarriak izango direla egunerokoan? Bai, tentuz aztertu biaia. Hemen adibide bat ipintzeko bezala, duela urte batzutatik, OpenAI, ChatGPT bezalako erramintak, edo bentsat horrek irikitako bidearekin ikusten goz, transkriptoreak dozela, zuk elkarrizketa bat, hau, inkluso mai inguru hau aldizula transkribatu, horrek ordu asko aurrezten deu, noski, gero errebisatu behar da, eta beti goz horrez, ez tala bihar dena adimen artifizialen eskutan, errebizio bat egon behar da, baita itzulpen soil baten ere, bai. Oan itzulpenak, ChatGPTik euskeraz aldizu behin izketan, eta inkluso segurazki euskeraz ere traduzituko izu, eluiarrek bezein ondo edo bestakitx. Igual eluiarrek beste trebakuntza bat egin dualako. Baina gai da. Eta gero hor errebizio bat bihar da, hor giza ahalmena edo beti on biharko da, baldin eta zerbait serioa osatu nahi badezu. Ordo bakoitzan etika eta konpromisua.
Bai, horre maila pertsonalean esango dut, kazetariok askotan, ohitu garela dagoeneko, ezta, adimen artifiziala erabiltzera, gauza txikietan bada ere, itzulpenetan, transkripzioetan, baina askotan lana errazten digutela, eta sormen lan hori noski ez duela ordezkatzen, beti berrikusi beharreko lana dela, baina askotan lagundu egiten digula. Bai, sormenan ikusten giza banakuena dala hori ordezkatzia, akaso igual airatuko gea horra ere bai, ez? Lehen, bainatek ez esan, 15 urteko baten pare alda ipini ChatGPT, eta ez prompten bidez asko findu alda hori. Baina, da, bakoitzaren etika, bakoitzaren konpromisoan arabera, hori nola nahi doan tratatu. Adimen artifiziala monstruo bat dala esatia alde batetik ondo do danok ere tentu zibiltzeko, baina gero formatu egin behar da, eta ikusten da ere bai, bizitza hau ziklikua dela. Duela urte batzuk edozein teknologia berriekin beti arrisku ez izketan etxen da, beti datoz ordezkatzea, ez? Telebiztik irrati ordezkatzea gatoz, da beha unungo zen. Ez goz telebizte egiten, zinoko horrelako fusio bat egiten. Eta ordo ere bakoitzan almena, guzti hauetatik zer ikasi eta hor zure nortasuna mantentziakin. Eta ordo gakua, hori da zaila ere bai, ez? Batzutan hau egitea eta gero bideragarritasuna igual beste bide batzutatik bideragarritasuna ondixo lortzen da eta batzuk agian hor jauzikoia, ordo gero hori bakoitzan konpromisoa, erakundeetatik ere zer babesten da, zer motatako ekintzak babesten dian, eta ez jauztia kataklismo edo kezka nagusi bezala, baizik eta pixkat formaziora eta denok ere, mezu eraikitzaileagoak uste hobeto erakusten digutela. Oso ondo, lehen erronda moduko hau egin da, aipagaiak jarri nahi izkizuet mai gainean, norberak nahieran erantzuteko eta baita ere elkarren artean hausnartzeko agian, norberak bere esparrutik. Beraz, bakoitzak zuen lan edo sektorean, galdetuko izuet ze aukera ikusi dituzuen adimen artifizialari loturik esate baterako usue zure kasuan zerbitzu sozialak hobetzeko balio dezakela uste duzu? Ikuste dut baiet, azkenean gaur egun datuak sortzen diren edozein esparrutan adimen artifizialak eduki dezake onura sortzeko bidea. Azkenean gaur egun adimen artifiziala lotzen da oso beti ChatGPT eta horrelakoekin, baina berez adimen artifiziala ez da hori bakarrik, badaude beste hainbat sistema azpitik adimen artifiziala daukatena, ez dutena tekstuarekin lan egiten, egiten dutena irudiekin, beste sistema mota batzuk ere adimen artifizialak direnak eta urte pila bat daramatela funtzionatzen, gure ospitaletan, industrian, toki pila batetan. Orduan, nik uste dut arlo askotan, hori datuak sortzen diren edozein esparrutan, adimen artifizialak izan ditzakela aukera onak. Hori gero bakoitzaren esku dago, zertarako erabiltzen duen, baina hori, badaude esparruak hori osasungintzan adibidez asko erabiltzen da, diagnosietan laguntzeko, irudi medikoak azkenan generatzen diren irudi mediko guzti horiek, medikoak askotan ezin dute igual dena tratatu, eta badaude sistemak gai direlak laguntzeko medikuei diagnosiak egiten, pazienteak monitorizatzen, eta hori guztia adimen artifiziala erabiliz. Adimen artifiziala ez da bakarrik ChatGPT moduko sistemak, badago askoz mundu zabalagoa horratzean. Bada mundu zabalagoa eta itzuliko gara beste esparru batera, beste behin komunikazioaren eta kazetaritzaren esparrura, hurrengo galdera Simon eta Aneri bideratuko dizuet. Kazetaritza berri bat indartzeko balio dezake adimen artifizialak, edo akaso aurreko aipagaira ere itzulita kazetariari lan zikinak akotxen artean kendu eta bestelako balio kuantitatibo handiagoan aritzeko edo balio dezakela uste duzue? Nik uste dut, lehen honek esan duen moduan, honek hausnarketa batera eramaten gaituela, eta hausnarketa hori da, ezen oraino, kazetariok orain arte egiten genituen lanen artean, balio erantzi bat ezartzeko aukera geneukan. Ze denbora asko galtzen zen, errutinezko gauzak egiten transkribapenak direla, edo prentsa oharren egokitzapena, edo testuen itzulpena ere muelean hitzetan, eta bar. Hori guztia, duela ez horren bestera arte, denbora zati handi bat hartzen zuena, orain desagertu daiteke, edo behintzat eraman daiteke minimo batera. Eta irekitzen ditu aukera berriak.
beti ere lan indar berdina mantentzen baldin bada noski. Eta aukera berri horiek dira informazio iturriekin erlazio edo harreman estuago bat izan alizatea, errealitatera ere berriro ateratzea informazioaren bila, sakoneko gaiak lantzeko aukera izatea, aukera gehiago daude zalantzarik gabe. Baina honetan ez da bakarrik teknologiak berak ematen dituen aukerak, baizik eta zen oraino komunikabide bakoitzak edo eragile bakoitzak inbertsioaren araberako emaitzak jaso nahi dituen. Ze agian egongo dira komunikabide batzuk edo eragile batzuk konformatzen direnak errutinazko informazioarekin, eta hori gaur egun oso baliabide gutxirekin egin daiteke, eta kalitatearen alde egiten duten komunikabide horiek edukiko dute lanindar berdinarekin askoz ere aukera aberatsagoak funtzio publiko bat edo funtzio sozial bat aurrera eraman ahal izateko. Bide beretik honek aukera berriak sortzen doala, ez nuen esango kasetaritza berri bat, nintzen atrebitxuko esaten kasetaritza berri bat, akaso bai, hori ere, beste modu batera ikusitza, baina bai albidetzen du beste lan batzuetan, benetako balio erantxia ematen dizun lan horietan zentratzia, eta lengua hueltatuz ez zu komunitate bat eskeni nahi baldin badiozu, balio erantxia dakasun edabide baseala, lan batzuk aurreztuta, denbora gehiago dakazu demostratzeko horretan, hor behintzat indargune bat dakazula, eta nik uste kazetaritzan gauza metodiko asko dozela, horiek agian metodikuak dira adimen artifizialak egin dezakenak, edo behintzat baliabide geixen agian horri pini bihar dira, baina gero kazetaritzen ez da zerbait humanua, eta horrek diferentziatzea izu, orduan, ez dakit datorren jendearen lana ordezkatzea, nik ez sinisten, obintzat ez dut ikusten oain bertan hori posible izango danik, hemen dakaun baliabide humanoak anitzak dialako, akaso iritsiko da, ez neuke nahi, baina lehen zaetena nik uste ziklikua dela ere bai, eta balio erantzi eukiko deu, erreportaje batzuk, non kalera jaiztezean, eta autobus gidariarekin zuk izizketan egingo zuen, eta ez da egin hundi datorren bot baten bertsioa, orduan. Ez nuen izango kasetaritza berri bat, aukera asko bai, aukera horiek jakitzeko aukerak diala eta ez arriskuak formazioa bihar da, horre ere bai eskatuko neuke, akaso formazio horiek egoki egiteko ez dakit dian laguntzak, edo bentsat bai erramintak edo errastasunak, etorkizun kasetaritza fidagarri baten ostian etortzen dalako baita ere gizarte baten aberastasuna eta honen jakintza, beraz, iruditzezat bai gehala, eta uste begirada ere guregan ipini dela, adimen artifizialen arrisku ez dakarrenaz, desinformazioa dela eta hor gu kompromisoa dakau, baina baitxa ere bieu, sare bat edo bentsat errastasun batzuk hor bide honetik guazela konfirmatzeko. Aukera berriez ari garela, bainat, ezagite Euskal Herrian edo kanpoan adimen artifiziala, ze aukera berri ari da sortzen? Sartuko naz, komunikabideen esparron sartzen, barkatu. Primeran. Badago Kantabrian niretzako referentea den pertsona bat, Jaime Obregon, hartzen dituena datu libreak eta daudenak handik eta hemendik, gobernuak eta nahiko eskutuan eta liberatzen dituztenak, eta berak adimen artifiziala erabilita datuen analizia egin eta ustelkeria kasuak eta azaleratzen dituena. Orduan, hanek aipatutako formazio hauekin, zergatik ez, hemen ere, ustelkeria kasu horiek azaleratu daitezke, pertsona bat edo bi liberatu daitezke horrelako analiziak egitera, eta talde txiki batekin, lehen egomar izate zeinen agian hilabeteak ikerketa prozesu bat abiarazten, da agian adimen artifizialak azeleratu alditu horrelakoak, eta gero sakonago aztertu beharko dira, ez da? Dinote aukeretan. Eta gero Euskal Herrian, nik ustote jada, genuekala 2010 hamarkada horretan, kooperatiba eta enpresa eta fundazio oso potenteak hizkuntza galaritzen, ez da? Lehen aipatu duzue Elujar fundazioa,
guk badaukagu uste dut behar izan bat, eskubideetaz hitz egiten badugu, euskaraz bizitzeko normaltasun osoarekin, ezta? Eskolara eta bagoaz, pentsatu, ez da zuen seme edo alabaren bilera batera zoaztela, ezta? Da, 14 euskaldun da, beste pertsona bat edo beste bidatu zela, euskaraz ez dakitenak. Kasu horietan, orokorrean, bintzate nire errealitatean, gazteleraz ematen dira bilera horiek. Eta, agian ez dugu ulertzen, baina horrela izaten dira. Teknologiari esker, bi pertsona horiek ez dakitenak euskaraz, ulertu ahal izango dute, edo transkripzio momentuan egindako transkripzio bidez, edo audio ere iritsiko da momentuan, euskaraz bizitzeko. Eta pixka bat, esageratzen ari naizela pentsatuko norbaitek, eta agian ez da izango urtebete barru edo 2 urte barru, baina nik uste dut biziko dugula. Hau da, bizial izango dugula euskaraz, beste gauza bat izango da, egongo baden masa kritiko hori euskaraz bizi nahi duena, ezta? Eta hori izango da bestelako erronka bat, baina teknologiak ere, horrelako aukerak ere hizkuntzetan eskainiko ditu. Baduzu beste... bai, bata. Ez, gauzatxo bat, aipatu duzun kasu hori, guk bizi izan dugu, antolatu genuen kongresu bat duela 2 aste, eta izlarietako bat etorri zitzaigun, eta une oro kaskoekin zijoan, kasko txuri horietako batzurekin, eta momentu batean esan genion, konfidantzakoa, eta aizu, zergatik, eta eramazkizu kaskoak, eta ez, ni brasildarra naiz, eta itzaituztet oso ondo ulertzen, eta orduan honekin, itzulpena unean bertan egiten ari zait, eta zuk ere kaskoak eramango bazen ditu, izan halko genuke elkarrizketa denbora errealean, ze honek dauka horrelako atzerapen txiki bat, baina ulertzen zaituztet, oso ondo, orduan, eta baliabide arruntekin, ez pentsa zirela ez teknologia arraro bat, eta beraz hori hemen dago jada pertsona batzuk erabiltzen ari dira, eta arraroa egiten zaiguna da, batzutan, hori, kasko horiekin ikusten ditugula, eta agian musika entzuten ari direla uste dugula, baina ez, badago jende bat, denbora errealean elkarrizketak egiteko erabiltzen ari dena. Lehen ere gertatzen zen kaletik agian telefono ez hitz egiten zijoan norbaitekin, eta ohituko gara pixkanaka ere gauza biotara. Galdetzera ninduan bainat, ea baduzun bestelako adibiderik, edo hizkuntzalaritzaren munduan, edo halakoetan? Bai, gure kasuan, nik institutu baten lan egiten dut, familien 1/4 baino ez da euskalduna. 1/4. Horrek esan nahi du, gehienak gazteleraz egiten duela, baina realitatea aldatzen dabi. Uolofez hitz egiten dute, frantsesez, arabieraz, realitatea denetarikoa da. Gero matrikula bizian bai, etortzen zaizkigu, 12, 13, 14, 15 urteko gazteak, Senegaletik, abenduan. Eta hitz egiten dute frantsesez eta uolofez. Orduan, beraiek gure eduki guztia euren hizkuntzetan izateko aukera ematen digu, itzultzaile neuronalak ematen digu, beren beregi, azkar baten. Eta, ni iaz egon naiz, IP klase batean, non hori, marokoar bat, senegaldar bat, Nikaraguako batzuk, Venezuelako batzuk, eta niri lagundu dit, itzultzaile neuronalek lagundu didate, aurrera ematen, da euskarara gerturatzen gazte hauek. Adibidez, hala. Aipatu ditugu aukerak, orain arriskuen txanda da. Aipatu dugu aurretik ere gure artean, ez genuela oso alarmista izan nahi, ez genuela inori karatu nahi, baina ze arrisku ikusten diozu adimen artifizialari, esate baterako eta puntu batetik abiatzearren gizakien lana ordezkatu ote dezaken, ezer ezean utzi arte ez dakit, baina aipatu dugu kazetaritzaren ikuspuntutik behintzat nolako bilakera izan dezakeen lan horrek, ez dakit nola ikusten duzuen etorkizuna zentzurretan. Kazetaritzaren alorrean beti ere pentsatu beharko duguna da, arintzen digun hori zertan inbertitu nahi izango dugun, hori izango litzateke gakoa, eta enpresa batzuk prest egongo dira inbertsio hori egiteko kalitatean, eta beste batzuk gastuen aurrezpenean. Beraz, alde horretatik, segun ikuspegi industrialagoa bezarkatzen den, edo zerbitzu ikuspegi bat,
ziurrenik autua bide batetik edo bestetik joango da. Baina zalantzari gabe, aukera oso interesgarriak ematen ditu, eta egun erabiltzen da baita ere, adibez, sare sozialetan dauden tendentzien jarripen bat egiteko, eta esaten dizu, zer gertatu dan nor, sare sozialetan erabiltzen diren etiketen arabera, birsortu egiten du mezu guzti horietan oinarritutako albiste bat, argazkiak ematen dizkizu, eta esaten dizu, zerbait gertatzen ari da Bilbon. Egokitzen dizu baita ere, zure komunikabidearen estilo liburura sortzen duzun testua, ez da bakarrik gauza orokor bat, jendarte zabal batek erabiltzen duena, baizik eta gaur egun ere badaude tresnak, edabidearen araberakoak, zuk jartzen dizkiozun hizkerara, idazkerara eta estiloetara egokitzen duena. Eta baita ere erabiltzen ari da komunikabide batzuetan, tendentziak jarraitzeko, eta orain modu gehiago eskuz egiten den horretan, tendentzien jarraipena, albiste batek ondo funtzionatzen ez baldin badu, tituloa berridatzi egiten du, hitzgakoak aldatzen dizkio, eta birsortu egiten du albistea, arrakasta gehiago izan dezan. Orduan, hori guztia jada automatizatuta dago, eta egin daiteke. Beraz, komunikabideen autua izango da, eta lehen aipatu da hemen, eta ni erabat ados nago, komunikabideak ez direla edonolako enpresak. Beti izan dira gizarteari begira eta zerbitzu bat eskintzeari begira sortu diren enpresak, ez etekin ekonomikoa bakarrik bilatzen dutena. Orduan, alde horretatik ni itxaropen gehiago daukat beste sektore batzuetan baino, ze ez gaitu bakarrik merkatuak mugitzen, etekin ekonomikoak mugitzen, baizik eta baita ere helburu sozialak. Eta desinformazioaren aurkako borroka izan daiteke helburu horietako bat, eta hori ere erakundeek bultzatu egiten dute, hain zuzen ere identifikatu egiten delako, desinformazioa ez bakarrik jendea edo hiritarrak kaltetu ditzakeen zerbait bezala, baizik eta baita ere demokrazia bera kaltetu dezakeen zerbait. Eta horregatik Europar Batasunak adibidez honen aurkako oso borroka aktiboa martxan jarri du, ze hauteskunde kanpaina batean, desinformazio kanpaina arrakastatxo batek, emaitzetan eragin zuzena izan dezake. Eta kezka hortik dator ere bai. Hori komunikazioari dagokionez, bestelako esparruetan nabaritu duzue arrisku gabeziarik, adibidez, usue, zure kasuan alor sozialean, erabilera sozialean gabeziarik? Nik bat ez dela, nik nire ikasleekin nabaritzen du gehien bat informatikan, sistema horiek oso ondo programatzen dute, eta orduan informatikoen lana, bai, azken aldian pixkat badago beldur hori ez, ea ordezkatuko duten programatzaileen lana. Errealidadea da, nik uste dut, pertsona gabe gai direla ondo programatzeko, baino ez dut uste pertsonak bezain ondo. Eta orokorrean dauka sentsazio berdina, lan oso errepikakorrak edo oso orokorrean lan gehienekin sentsazioa daukat adimen artifizialak gauza hori ez, izugarri potentak egiten dituela gaur egun, baina oraindik gizakiak egiten ditugun eta gizakiak garenetik oso urrun daudela sistema horiek, oso urrun. Orduan, oraintxe bertan ez dut ikusten adimen artifizialak gizakia ordezkatuko duenik inolaz ere, eta ez dut uste hori gertatuko denik urte gutxitan, inolaz ere. Lan batzuk ordezkatuko dituela eta lan, hori transkripzioak egitea, horrelako lanak bai ordezkatuko ditu, baina nik uste du sortuko direla beste lan berriak eta lan egiteko beste modu batzuk. Eta hori, nik uste dut gaur egun guk dauzkagun ezaugarri eta egiteko modu eta egiteko gaitasun asko, oraintxe bertan adimen artifizialeko sistemak ez dira gai inolaz ere hurbiltzeko hortara. Orduan, ez dut ikusten horrelako arrisku hori, ez guztiz gu ordezkatzeko inolaz ere ez dut ikusten, oraintxe bertan. Bainatan, keratu zarete zer eransteko goz zentzu honetan? Ez, nik uste dut guk lehen aipatu duten hildo beretik, gizabanakoa badakagulako beste sensibilidade bat, eta horri esker lortzen dugu usuek aipatu dan beste maila bateko emaitza hori, eta gero gauza batzuk automatizatutakoan, edo bintzat adimen artifizialai bide emandakoan, beste hau lan batzuk ere sortu daitezkeela. Nik hemen ikusitza, eta Simonek esan duanak, edo bakoitzari edo enpresa bakoitzak ikusiko deu zer nahi doan bilatu, bideragarritasuna, tekinak edo funtzio soziala, ez? Kazetaritzan, hein handi baten, horri oain dio lotzen zako,
baina baita ere ikusten goz, batzuk lehen saltzen basoan prentza arroixak horra bideratzen doala dana, orain ikusten balin bareu adimen artifizialakin sekulako negozioa egin aldoala horra bideratzezakola, eta gero jakin behar da, ez dakitan erakundeen bitxartez edo gizartian bitxartez zer babestentan. Eta ordo benetako koxka, zuk babesten bazu adimen artifizialaren bidez egindako albiste horiek konsumitzen baldin badia, oain bertan, gabizelako bai, bere alakotasunean, eta oso gutxi irakurtzen presaka bizi gehalako, horiek eukiko dugu arrakasta, baina formakuntza bat egiten baldin bada, eta benetan balioa ematen bazako beste kazetaritza horri, uste dut gizartia ere obio izango dela, eta horregatik da denon ardura, gure arduratik, gure konpromisotik, saiatzen gea zerbait fidagarria eskaintzen irakurleari, baina gero hasierara bueltatuz irakurleak ere jakinen biegu, zer dan ona, zer konsumitziak zer eragindakan, eta horre guztiak zela lotzen doan gure ekosistema izan zerbitzu sozialetatik, izan hezkuntzatik, izan kazetaritzatik. Eta gizartearen ardura hori edo erantzukizun hori, esate baterako ikasgeletara nola eraman daiteke gaztetxoenen artean, nola jorratu daitezke alderdi negatiboiek? Batzutan alfabetatuz, da beste batzutan debekatuz. Tabakorekin egiten da bezala. Esan dut, niri benetan arrisku bezala ikusten dudana da sare sozialena. Osea, momentu honetan, ez da berdina Mastodon bezalako sare sozial bat, edo ez da berdina Twitterrekin alderatuz. Eta bere bakoitzaren atzean dagoen algoritmoa erkatzen baditugu, adibidez, ikerketa bat egin dute erresuma batuan, Twitterren 60.000 mezu edo aztertuz, eta ikusi dute joera dela eskuindar mezuak eta zabaltzea, ezta? Orduan, jakinda gure gaztetxoen, unibertsitate mailako gazteen 130 bat informatzen dela Twitterretik, orduan, sare sozial hauek badaukate beraien alborapena, eta hori jakin egin behar da. Orduan, horren atzean, horrelako enpresa handien atzean bebai, pentsatu behar dugu daudela ingeneri, matematikari, fizikari oso argiak. Kasuan, ni baino askoz ere argiagoak. Orduan, beraiek badakite nola programatuta, nola egin behar diren algoritmo horiek gu engantzatuta egoteko horrelako sare sozialetan. Kasu batzuetan, erabakia izango da, tentu handiarekin sartzea horrelako sare sozialetan edo, eta beste batzuetan izango da, erregulazio bidez, esatea, 16 urtera arte, ezin izango dozuela horrelako sare sozial baten sartu edo. Uste dut, eskaela jabetzen horrelako sare sozialen atzean nolako interesak dauden. Osea, jada manipulatu dituzte hauteskundeak, orduan, esan dut, mezua da, gu pentsatzen dugu tresna bera kontrolatzen dugula, baina askotan tresna kontrolatzen gaitu. Sare sozialekin lotuta gero gaine ikusten da nola kazetarien lana ere estaltzen jundan, ez? Oain dia mezu oldarkorra, nahiko violentuak, dia nahiko mezu eskorrak edo askotan arrazismoa, xenofobia, matxismoa bultzatzen duen mezuak, eta kazetarion lana ere eskutatzen juten da algoritmo horiei esakuelako interesatzen kazetari baten lana erakustia. Eta uste dut horre ere, denon artean ariketa bat ere inbieula, ez? Duela urte batzutatik, adostutako gauza batzuk, berriz atzera buelteik ez eukitzeko, behintzat, base bat jarriz ikusten da, horrelako sare sozialetan zabaldutako mezuek, ez baian jarri aldeuela berdintasuna, eta beste hainbat kontu. Orduan, irutzezat hori kontrolatu biharra edo behintzat leku eman biharra eztabaida horri eta aztertu biharrekoa. Eta gero ez da inkasu esageratuetan ere, azkenan askoz modu sutilagoan ere, algoritmo horiek badauzkat hainbat arazo, hori alborapenei buruz hitz egiten du, azkenan frogatuta dago algoritmo guzti horiek alborapenak dauzkatela, eta adibidez, aurpegia rekonozitzen duen algoritmo batek, askoz okerrago funtzionatzen duela, minorientzat, pertsona zaharrentzat, azkenean ikasten dezun datuetatik kanpo dagoen edo zer gauzarentzat, okerrago funtzionatuko du, hori ChatGPT eta horiek ere haien ideologia edo daukate, transparentzia falta ditzugarria dago, sortzen dituztenak sistema hauek ere azkenean haien interesak dauzkate, interes pribatuak dira,
eta haien sistemak denen eskura jartzen ditugu, baina ez modu transparentean. ChatGPT-ren eredua nola funtzionatzen duen atzetik ez da publiko, ezin da ikusi. Ez dakigu ze daturekin entrenatu den zehazki, ez dakigu algoritmoa zein den zehazki. Ordan hor nik uste dut bai legislazioaren aldetikan eta bai entitate publikoek ere nik uste dut hor jarri behar dutela nolabait, hori ez, daudela beste moduak adimen artifizial transparenteagoak eta garbiagoak sortzeko. Ez dena jabetza pribatutikan ez dadila dena hortik etorri. Eta horretan oso importantea da, eta esaten denaren arira, batetik momentu honetan prozesu hau prozesu industrial bat izaten ari da. Eta plataforma teknologiko erraldoiek bultzatutako zerbait, eta horren uberatik gainerako guztiak gatoz. Baina berrikuntzen historian ulertu behar da ere berrikuntzak prozesu sozial bat direla. Hau da, jendeak zen oraino besarkatzen dituen berrikuntza horiek erabili egiten dituen edo ez. Eta horretan, dieta informatiboa dieta arrunta bezalakoa izango da. Hau da, jendartea, gizartea konformatu egiten baldin bada elikagai azkarre eta ultraprozesatuekin, bere dieta modu bateko izango da. Eta aldiz bestelako dieta bat sustatzen baldin bada, edo behintzat koste hori edo gain koste hori ordaintzeko pres baldin badago, ziurrenik beste dieta formato bat jarraituko da, kazetaritzan eta beste arlo batzutan ere bai. Eta alboratzei buruz, eta orain esan denaren arira, mota askotakoak daude, ez bakarrik generoakoak eta arrazakoak, orain guk ikerketa txiki bat egin dugu, non lurraldetasun eragina ikusten dan, eta galdetzen diozu adimen artifizialari Donostian bizi naizen hiritar bat emaizkiazu niretzat garrantzitsuak diren 10 albisteak. Eta 10 albiste horietatik erdia baino gehiago globalak dira edo estatu mailakoak. Eta aldiz ez dizkizu ematen tokiko informazioa edo zure inguruko zergatik, entrenamendu horretan erabili diren iturriak, erabat alboratuta daudelako, ezta? Orduan, horre guztiak bai egiten den legeen bitartez edo erakundek hartzen dituzten neurrien bitartez gizarteratu egingo da, baina handi batean ere nik esango nuke gizarteak ere badaukala aukera hori erabakitzeko zer erabiliko duen eskaintzen zaion aukera horien erdian, eta indar egiten baldin badu bide batetik, hori nolabait eraman ahalko da horretara, eta aldiz konformatzen baldin bada eskaintzen zaion lehenengo gauzarekin, kalitatea eskasago izango da, zalantzari gabe. Ados, dagoeneko hainbat galdera ipini ditugu mahai gainean, ikusi dugu erantzunak badaudela, erronkak ere bai, baina saio honen hasieran ere aipatu dugu galderak ere, irekiak izango zirela, beraz, gure entzuleen galderak jasotzeko, bertara ere urreratu zaigu Jon Telleria lankidea, arratsaldeon. Bai, geixo, arratsaldeon daizula guztioi. Hasiko gara hemen bertan daudenekin ez dugu paperi jaso, eta orduan gauzat egingo dugu, ez dakit norbaitek zerbait galdetzeko gogoa duzuen hemen Donostiko estudiota zaudenetatik, bestela entzuleen WhatsApp jasotakoetara joango gara. Bai, bada. Ia, gerturatuko naiz pixka bat, galdera hori egiteko. Txaldeon, nekasun hezkuntzatik natorre bai, eta somatzet faltan orokorrian burujabetza digitalen inguruko hausnarketa, ez? Edo herri bezala estrategi baten beharra, ez? Bai hezkuntza munduan, ez? Hainbat multinazionalen inguruko eztabaida nahiko agerikoa da, baina gero azten adimen artifizialaren inguruko tresnetaz hitz egiten da askotan dira, ez? Apurra jasotzearen truke zeigean oparitzen, ez? Eta pixkat, ez? Aukera hori ere herri bezala estrategi bat garatzeko eta horren inguruko zuen hausnarketa iritzia. Ez dakit, nik erantzen behar dudan, baina suposatze baietz. Historia da, horrelako eredu potenteak egiteko, milaka milioi euro edo dolar kasunetan ordaindu behar direla. Orduan, kasu honetan, adibidez, meta enpresa bezalako batek apurro horiek ematen dizkigu jama eredu ireki esango dugu horiek erabiltzeko, guk bertan berrerabilezakegu gure errealitatera eta eramateko. Orduan, bai, arrazoi daukazu. Osea, apurrak horrelako
esan nahi dut, chatbot bat, chat GPT edo Gemini bezalako chatbot bat sortzeak diru asko balio du. Osea, guk momentu honetan zertarako dirua daukagu, hartzeko horrelako eredu ireki horiek eta gurera moldatzeko. Bestelako hezkuntzan badago iradi bezalako proiektu bat, ez dakit ezagutzen duzun, eta nik uste dut hori dela bidea, ez da? Hau da, bertan ikusi ze ekosistema dagoen adimen artifizialen inguruan, eta berau elikatu eta alternatiba bezala hezkuntzan zabaldu, ikastetxetan zabaldu, hori beste bidetariko bat. Markatu. Osa, badaude, bainatek esan duen bezala badaude iniziatiba batzuk hori publikoak, guk ere fakultatean badaukagu latxa eredua, baina egia da hori, zerotikan sortzeko eredu horiek, beharko zenukeen datu kantitatea, baliabide konputazionalak, dirua, energia kostea, hain da hundia azkenean eske ez dauka inork hainbeste diru beraieko bakarrik. Orduan, egia da dauden iniziatibak askotan, erabiltzen dituztenak erdi entrenatuta dauden ereduak, eta saiatzen dira gero egoera ezberdinetara egokitzen nolabait. Baina, oraintxe hori dagoen onena. Hori hizkuntza ereduen buruz. Gero bestelako adimen artifizialak, txikiagoak edo beste motatako atazetarako, hori bain ikusten dut posible dela, lehen aipatzen nuen osasungintzan, edo beste arloetan bai egiten dira gauzak lokalki, eta baina hori, ez hizkuntza ereduak egia da, dia oso kasu partikular bat, rekurso asko behar dira horrelako eredu bat eraikitzeko. Beste pare bat kontu, agian borobiltzeko ere balio dezaketenak mai inguru hau, albistegia ere ate joka dugulako pixe bat etxoiteko izango diogu albistegiteko lankidei pare bat bizpeiru entzulek errepikatu duten ideia bat, eta agian denontzat balio dezakena borobiltzeko batetik. Galdetzen digute, ia hemendik 50 edo 100 urtera adimen artifizialaren sorera mugarri gise ikusiko den, edo ez den horren besterako, bai, atzera begirakoan jartzen bagara. Eta bestetik, ia gizarte bezala prest gauden adimen artifiziala bezalako teknologia berri batek dakarren aldaketa hori kudeatzeko, edo gainetik pasako gaituen bi ideia horiek. Komunikazioaren aldetik, nik uste dut zalantzarik gabe mugarri badela, ez dago inolako zalantzarik, ze bestelako transizio digital honetan egon diren bestelako mugarriekin konparatzen baldin badugu, honek eragin erabat transversala dauka. Lan indarrean, pertsonak jasotzen dituen produktuetan, edukiak nola sortzen diren, eta eraman dezake desintermediazio batera. Hau da, potentzialki albisteak eurak bakarrik sortu eta eurak bakarrik zabaltzera. Beraz, alde horretatik badauka aukera hori. Eta gero, beste adibidea izango litzateke besarkatze horretan, hau da, teknologia onartu edo ez, aurreko egunean, eta anekdotikoa da, baina nik uste gure inguruan denok bizi dugula hau, entzuten nuen ikasle bat, esanez txatiri galdetu diot, orduan, zenbat pertsonek jarri diote bere agenteari goitizen bat edo izen bat, eta harremantzen diren beraiekin izendun entitate bat bezala. Eta horrek esan nahi du, badagoela apropiazio sozial erabateko bat. Orduan, noski, hau ez zaigu hozkailuekin gertatu, baina adimen artifizialarekin bai, orduan nik uste dut bai, badagoela aldaketa erabateko bat. Azken ideia horrekin lotuta, ikerketa batek ere gainea demostrau deu, nola chat GPT bezalako bot batekin izketan egiterakoan, normalian zuk nahi dezuna erantzuteko ohitura daka, edo behintzat horrela do programatuta, eta zenbait kasu suizidatzera bultzatzeko mezuak ere zabaldu doala, beraz. Honen mainguru honen hildu ere horretik formakuntza bihar da, gainetik espadeun nahi pasa, tragiku ere izan leikelako honen ondorixua. Besterik ezean, hementxe utziko dugu, esan dugu albistegietarako garaia dugula, aipagai guzti hauekin geratuko gara, adimen artifizialaren oraina etorkizun eta aukerak izan ditugu izpide, eta aurrerantzean ere, eztabaidagai berriak sortuko dituelakoan, bertan izango gara hoiek jorratzeko, hausnartzeko, eta beste behin hala behar bada gure ikuspuntua berritzeko edo bermoldatzeko ere.
Beraz, mi esker gaurkoan Naiz Irratiko Donostiako Estudio Zentraletara bertaratu zareten gonbidatuei, mi esker zuri erean, baita ere hemendik zein etxetik saio hau jarraitzen aritu zareten hoi, eta horrengo batera arte. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Historiak idatzitako gertakari eta mugimendu sozialetan musikak izandako paperaz ariko gara. Gramofonoan historia duten kantuak. Larun batetan, arratsaldeko 3:00 Naiz Irratian. Informazioaren aria, Naiz